garaian sartu ziren makinak eta Aroztak herri ekimenetik lortu zen horiek gelditzea eta proiektua gelditzea. Gaur egun ez dago obrari, ez dago makinarik eremu horretan, obra geldituta daude. Baina gu badakigu baita ere, ba, etorkizunean ere berriz etortzeko arrisku handia dagola. Guk hori saihestu nahi dugu, ikusten dugulako gatazka hori saihestu behar den gauza bat dela eta bueno, pues lan politiko hori egiten bada, ba, lortzen aldela. Eta azken finean ikusten dugu Nafarroa mailan ere oso garrantzitsua dela mezu hori argi eta garbi ematea horrelako proiektuak bultzatu nahi dituzten guztiei. Ez da bakarrik Aroztegia, horreldu dira beste proiektu honitz gaur egun Nafarroan planteatzen direnak. Bai parke eolikoak, bai HTA, bai erdizen planteatu nahi den meategia, eta bueno, guk ikusten dugu ba, ezinbestekoa dela ba, egiten diren proiektuak herritarren borondatearekin kontatzea eta baita ere herritarren interesak izatea, ez. Isuna unitze iritsi dira, bai herritarrei, bai prentsan lanean egon direnai. Guk hori salatu dugu behin baino gehiagotan ere, jazarpen judiziala eta ekonomikoa egonda eta dago. Eta bueno, hori ere trasladatu diegu parlamentariei. Azkenean herritarrak ari garelakoz berez beraiek egin beharko zuten lana egiten eta horren ba, ordaina izan da ba, errepresioa. Diru publikoarekin aldi berean ordaintzen den errepresioa, ez. Eta gero beste aldetik badugu ba, arlo penalean ere ba, prozedura bat edo abiatu dena, oraindik ez digute deitu deklaratzera, epaitegiatan dago, eta bueno, beti ere mehatxu horrekin gabiltza, ez. Gaur Aroztak herri ekimenetik etorri gara Nafarroako parlamentura. Ikusten genuelakoz ba, ordezkari politikoa zuten talde parlamentariokin egon behar genuela, ba, pixka bat ba, beraiek gobernua modu batean edo bestean babestu edo interpelatzen duten heinean ba, garrantzitsua zela beraiei trasladatzea, ba, guk ikusten dugula momentu honetan Aroztegiako udalez gaindiko eragina duen plana edo pesisa gobernutik gelditu beharko litzatekela, eta bueno, guk eskatu dieguna da beraiek beren aldetik merezi duen garrantzia ematea. Ikusten dugulako zaunitzetan ba, landa eremuko gaiak gelditzen dira bigarren edo hirugarren mailan, eta ikusten dugu ba, kasu honetan argi gelditu dela ba, Nafarro mailako eta Euskal Herri mailako garrantzia duen arazo bat dela, gehien bat nola landa eremuan bereziki inposatzen diren horrelako proiektuak, eta uste dugu ba, ordezkaritza politikoa duten talde guztiek badutela ardura bat herritarren borondatea defenditzeko eta betearazteko. Gaur erantzuna eman digutenak dutenekin bildu gara, hau da H Bildu, Izquierda Ezkerra eta Podemosekin. Guk trasladatu diegu ba, gure kezka eta gure eskaera, eta bueno, egia esan konpromiso zehatzik ere ez dugu hartu. Beraiek esan digute, bueno, kasu honetan hiru talde horiek bai daudela proiektuaren kontra, eta bueno, beren taldekin hitz egingo dutela, eta ikusiko dutela ba, zer egiten alduten edo zer egiteko prest dauden. Gero abaik ez digu erantzun, eta ez da UPN, PSN eta PP-k ere ez digute erantzun. Guk gupres gaude denekin biltzeko, eta uste dugu garrantzitsua dela beraiei ere entzutea zuzenean zein den beraien postura, ez? Haunitzetan ba, isiltasunaren atzean babesten dira asko, eta uste dut hori ere erran bar dela. Zaputu